Bueno, egun ondan hori, behin ja bideoktarako datu guztiak sisteman sartuta dagozala, hasiera emango deutzagu urteko azken batzorde honeri emango deutzagu hasiera. Vale, lehenengo puntuari helduko geunzkio, 2008ko azaroaren 18 eta abenduaren 9 izandako batzarren akta onesteko proposamena. Jaso ez dugu esebez jaso, orain ja bideoaktak direnez ez dago gauza askorik jasotzeko. Beraz, besterik ez balego, onartutzat emongo gendukez aktak. Ez dago, onartutzat hartzen dira aktak. Vale, 28. puntua, lanpostuen balorazioaren ondorioz lanpostuen zerrenda aldatzea. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue balorazioaren txosten osoa. Bueno, esan genke, lan interesante izan dela kulturetxeko langileek danak elkarren artean egindako hau. Balorazioak berak denominazioak esaten dago moduan edo edukiak dion moduan, ez da balorazio bat, ez da soldata igoera orokor bat, baizik eta erakundea bera ezagutzeko erraminta bat, eta honen bidez egiten dana da, dagozan ez egokitzapenak egokitu. Orduan, ona dakargu egokitzapen hau, eta balorazio honek pista handiak emongo deuzkuz, erakundea etorkizunean laburrean, epe erdian edo luzean, norantza joan beharko dagoen informazioa. Beraz, hor daukazue balorazio guztia, eta kulturretxeko langileek egindako lana, eskertu ingurako neuke, bide batez batzorde honetan. Bai, Nerea. Bai, egunon. Guk zalantza batzuk, galdera batzuk dauzkagu. Balorazioaren inguruan, baita helarazi zaizkigun dokumentuen inguruan ere. Ze bertan dokumentuetan, okerrez bagaude, ez dira langileekin izandako bileren akta atzikitu. Bertan ez daude langileekin izandako aktak jaso, beste arteskaritza kontseilua musika eskolan ezaterako, bertan akta jaso izan dugu, baina kasu honetan ez. Orduan gure zelantza da edo gure galdera da, zenolako adostasun maila lortu den langileekin. Hau da, zein izan da beraien posizioa, balorazio osoan zehar, eta ia zein izan den, beraiek helarazitako hori. Zeguk bai jaso izan ditugula, beste mezu batzuk beraien aldetik, eta zuk ezandakoarekin badago alde bat behintzat prozesuari dagokionean. Gero beste zalantza edo galdera badaukagu, kasu honetan organigrama egin den udaleko balorazioa egin zenean, organigrama egin zen, arteskaritza kontseilu honetan kulturretzean organigramarik egin den balorazioa eta ondorengo errepetea egiteko. Eta horiek dira gehien bat dauzkagun zalantzak galderak, baita ere udal euskaltegiko irakasleen kasuan ere gustatuko litzaiguke ia zenolako adostasun maila lortu den beraiekin, ze ikusten dugunez berariazko osagarrian hori da beraiek eskatzen zutena, ez da behintzat aldaketari gauzatu balorazio honetan. Orduan, nahiko genuke apur bat, informazioa jasotzea zuen aldetik, kontrastatu alizateko guk beste bide batzutatik jaso dugun hori, eta nolabait gure posizioa finkatzeko. Eskerrik asko. Bale. Lehenengo galderari daukienez, aktaren inguruan, nik daki dela dokumentazio guztiaren barruan, dokumentu bat dago, zaten dagoena, Gitzoko kulturretxeko negoziazioaren ziurtagirria, eta bertan dino, dokumentu honek, nik Luz Porset Jantada Andreak, komite bileraren idazkaritik honakoa agerrarazten dut. Erakunde horrek, 2008ko abenduaren 16an egindako bileran, lanpostuen balorazioaren ondoriozko LPZ-aren aldaketak negoziatu zen. Bozkatu ondoren, bai LAB sindikatuak eta komisiones obrerasek alde bozkatu dute. Ziurtagiri hau akta onartu baino lehen eman da. Horrela jasotzen du dagozkion ondorioak izan ditzan. Hemen daukagu ziurtagiria, esanez
masa sindikalaren edo sindikatuen babesa jasotzen dagoela proiektu honek, eta gero komite de valoración berak, valorazio komiteak berak emaitza guztiak onartuta daukaz eta aho batez sinatuta eta holan publikoki heldu aso da leku guztietara. Gero, organigramaren inguruan eta bar, uste dut lehenengo puntuan argi izan dodala, erraminta honek, balorazioaren erraminta hau, ez dela soldata igoera estandarizatu bat edo orokor bat, baizik eta erakunde propioa ezagutzeko erabat eta hainbat gauza aldatzera erango gaituela. Eta segurantzean organigramaren egokitzapena berabe ekarriko deuzku ametik eta epe batera. Eta gero, euskaltegiaren inguruan, kulturretzeko langileak izan dira komite horretako baloratzaileak esan dagigun, eta emondaben emaitzak komite batek egin dauz, metodologia objektibo bategaz, eta emaitzak horrek dira. Eta uste dut nahiko nabarmen agertzen dela euskaltegiak berak aldaketa desentetsuak dakarzela orokorrean. Bai zuzendaritzatik, bai irakasle pasatuta, zein administrari laguntzareetatik igaroz. Eta irizpide moduan, erabili da, udaletxean dagoeneko baloratuta egozan postuak, gure gana bardin ekartzea, ordutegiaren puntua, 2.5 puntua hain zuzen, aplikatuz. Erakunde autonomoak normalean udaletxeak ez daukan ritmo bat daukie. Ez dabe gehien bat bakarrik goizetan lan egiten, baizik eta erakunde autonomoetan, normalean herritarrekaz itzelesko tratu daukienez eta zerbitzuaren ordutegiak diferenteak direnez, ordutegiaren kontua oso garrantzitsua izan da bereizketa hori egiterakoan. Nerea, esan. Jasota zure erantzunak eta guri gustatuko litzaiguke ere langileen ordezkarien aldetik jaso ditugun hainbat inpresio ere mahai gainera ekartzea. Zuk diozu udalean egindako balorazio hori aplikatu dela Artezkaritza Kontseilu honetan, baina argi dagoena da, edo erakunde autonomo honetan barkatu, argi dagoena da bertan dauden lanpostu batzu udalean, adibidez, irakasle lanpostu hori ez dugula topatzen, ezta? Halan dabe, esan bezala, gustatuko litzaiguke aspektu batzuk ekartzeana, ze langileen ordezkarien aldetik salatu izan dena, edo behintzat helarazi digutena da prozesuan bertan denbora falta, ez jakintasuna, adibidez balorazioaren galdetegiak betetzeko, kulturretzean egindako balorazio prozesu horretan egin beharreko galdetegiak egiteko ez jakintasuna adierazi dute. Beste kasu batzuetan ere azaleratu dute desadostasuna egon dela bai prozesuarekin, baita honen emaitzarekin, naiz eta eurek dioten bezala mehatzupean azkenik baiezkoa bozkatu behar izan dutela, izan ere mehatzu bat egon zen mahai gainean zeinek esaten zuen RPT-a, ez bazuten onartzen RPT-a bertan bera geratuko zela eta atzerapenak ez zituztela kobratuko, hori da langileen ordezkariek ere helarazi dutena. Beraz, hor baditugu prozesuari dagokionez hainbat definizio bezala izan dutena izana presa egon dela, denbora falta egon dela, ez jakintasuna ere zenbait urratz betetzerako orduan. Guztia uste dut beharrezkoa dela ona ere ekartzea, ez bakarrik osotasunean eta orokortasun hitz egitea, balorazioa eginda dagoela eta langileen aldetik ahalegin handia egin dutela. Badira eurek ere, edo behintzat euren pertzepziotik, badira hainbat kontu, ona ekarri behar direnak, eta uste dugu beharrezkoa dela gardentasunez hori ere Artezkaritza Kontseilu honetan hitz egitea. Horregatik, presidente Andreak ez badu horren guztiaren inguruan hitz egiten, uste dugu guk ere hori ekarri behar dugula.
Beraz, guri honek guztiak zer helarazten digu edo zer iradokitzen digu, alde batetik, mehatxupean edo behintzat presiopean langileen ordezkariek onartu behar izan dute, izan behar baldin badute, balorazio hau, azkenean helburua ez dela benetan adostasuna lortzea, baizik eta inposizio bidez edo mehatxu bidez, lehendakaritza honek erabilitako tresna nagusia balorazio egiteko izan dela, ez? Eta bestaldetik ere bai uste dugu kontuan hartu behar zirela kulturretzeko langileen eta lanpostuen, hobezan da, lanpostuen berari asko ezaugarritzea, izan ere ezin da kopia-pega bat egin udalean egindako baloraziotik, zergatik lanpostu batzu daudelako, ez daudenak, esan bezala lehen, udal honetan, erakunde autonomo honetan badaude ezaugarritze propioa daukaten lanpostuak eta horiei ere arreta jarri behar zitzaien. Eta bestaldetik ere uste dugu, azkenengo urteetan zenbait langileek, kulturretzeko zenbait langileek egindako aldarrikapen, lan egoera bidegabei buruz, ez direla kontuan hartu, ez dela erabili balorazio hau beraiei bide emateko, eta zenbait egon ezin eta arazoei irtenbidea emateko. Hori da guk honen guztiaren eta beraiengandik jasotako esperientzia, iritzia kontuan hartuta markatzen dugun edo zehazten dugun posizioa. Guk galdera konkretuak egin ditugu, uste dugulako garrantzitsua zela ere bertan gertatu den guztiaren inguruan berri ematea artezkaritza kontseilu honetan, eta horregatik galdetu dugu, egin ditugu galdera horiek. Erantzuna izan da, presidente Andrearen aldetik, dena ondo dagoela eta adostasuna lortu dela, baiezkoa bozkatu dela eta hor geratu da guztia, baina uste dugu horren atzetik ere badaudela bestelako iritzi, xehetasun eta bestelako posizio batzuk ere hemen gaur azaldu behar direnak. Ados, bale, esandakoari komentarioak egitarren, negoziazioak dira, negoziazio baten alde guztiek izten dabe zeo zer alde batera, erdera esaten da moduan se dejan pelos en la gatera, eta bai sindikatuek eta bai erakundeak berak gauza batzuk alde batera itzi behar izan dauz, eta negoziazioa da. Eta errealitatea pertzepzioz beterik dago. Beraz, nik ez naz kalifikatiboak sartzen hasiko zuek egin dozuen moduan, baina esango den gauza bakarra izango da errealitatea pertzepzioz beterik dagoela. Esan dudana izan da, asimilatu dirana, asimilagarriak ziren postuak. Eta txostenan ikusiko zenduen moduan, gitzi gora bera, kulturretzeko postuen 72% ez dotazioak. Postuak, 72% udaletxearen parekoak izan daitekezan. Beraz, 72% bat dagoeneko ulertu daiteke eginda egoala. Ordutegiaren salbuespen hori izan ezik. Gero, manual honek edo eskuliburu honek balio dauen edo ez dauen balio justo, kasualitatez, irakasleen posturako, nik esango nuke udalak manual horregaz 75 postu ingeru, gitzi gora bera, hortik, diferente baloratu dauzala. Udaletxeko brigadetatik hasita, udaletxeko juristetatik pasatuta, sustapen ekonomiakoko teknikarik joan da, komunikazioko teknikariak, administratiboak, auxiliarrak, konserjeak, hainbat eta hainbat postu baloratu dauz manual horrek. Manuala erabili baino ez da egin behar. Baliogarria izateko. Eta ez gehiago. Beraz, besterik, bai, Carolina? Bueno, nosotras en Elkarrekin Getxo también hemos recibido ciertos comentarios y preguntas por parte de los sindicatos. En ese sentido estoy bastante de acuerdo con lo que acaba de comentar EH Bildu y lo quiero trasladar con preguntas un poco más concretas, porque como se nos comenta y entendemos que en todas las negociaciones se dejan pelos en la gatera, eso es evidente, pero también creemos que es más
difícil poder negociar cuando no se te dan las mismas condiciones de información que pueden tener otras partes. Entonces, en ese sentido, preguntar si, como nos han dicho los sindicatos, en este caso concreto, por ejemplo, LAF, las monografías resultantes de los cuestionarios se les entregaron con tiempo o no para que los pudieran analizar, porque según nos comenta el sindicato, se le dieron solamente con 12 horas por la noche antes de poder llegar a la negociación. Evidentemente, esto hace que sería una situación de indefensión porque no pueden acudir a sus sindicatos a asesorarse de ciertos documentos. Nos gustaría saber exactamente con cuánto tiempo se les entregaron las monografías para saber si lo que nos comenta la AF está correcto o no. También querríamos saber cuántas reclamaciones de las presentadas por los sindicatos se han aceptado, porque según nos han dicho, los pelos que les hicieron dejar en la gatera fueron muchos, porque solo les aceptaron una. Entonces, nos gustaría saber exactamente, según vosotras, cuántas reclamaciones de los sindicatos se les dijeron. Y luego tener en cuenta, queremos saber concretamente en la negociación si se dijo en algún momento que o se aceptaba la valoración de puestos de trabajo o no iban a tener la retroactividad de este año, sino que íbamos a seguir negociando. Lo estoy preguntando, no estoy afirmándolo, ¿vale? O sea, lo quiero que quede en acta porque lo que nos comentan los sindicatos es que en el caso concreto de la AF tuvieron que cambiar el voto porque se le dijo que suspendía la relación de el proceso si no se conseguía la votación favorable. Y nosotros entendemos que, bueno, que evidentemente por responsabilidad con respecto a las personas trabajadoras, pues no van a dejarlos sin sus salarios y se vieron obligados pues, a votar en un proceso que no les parecía que estaba siendo necesario, porque sí es verdad que la sensación que nos ha dado, y no solamente por lo que dice el AF, sino también nos ha comentado comisiones, es que se ha hecho con bastantes prisas y que aunque haya servido para la valoración anterior de puestos de trabajo el punto de partida del manual que se utilizó para el ayuntamiento, las personas tanto del Euskaltegi como del Aula de Cultura comentaban que no les parecía adecuado, aunque se hubieran valorado un sinfín de diversas categorías, que creían que en este caso teníamos unos horarios distintos, unas categorías diferentes como profesorado, como monitores, como la parte de la biblioteca, que tenían que haber tenido una diferenciación. Entonces, bueno, simplemente queremos saber efectivamente si se ha hablado de o aprueban esto o no hay retroactividad, si se les entregaron las monografías solamente con 12 horas y si solamente se admitió una resolución por parte de los sindicatos. Vale, a ber, zatik aioteko, ze galdera batzu joan dira, eta igual batan bat ez dut harrapatu, eta orduan errepikatzeko eskatuko dut. Vale, reklamazioen aldetik, hasteko, reklamazioak ez dira sindikatuen partetik, langileen partetik baino, beriztearren, ez da gauza bera. Bigarrena, alegazio guztiak komiteak erabakitzen dauz. Ez dauz erakundeak erabakitzen alegazioen emoitza. Komiteak erabakitzen dauz eta komiteko kideek bozkatu egiten dabe alegazioaren zentzu bakotza. Beraz, komitea nok osatzen eban sindikatuko kide bi eta erakundeko beste kide bik. Eta gero, presidentzia, baina presidentzia enpateak sortatzen dira zan egoeratan, enpate hori dirimitzeko asmotan. Beraz, alegazioak komiteak onartu edo ez dauz onartu. Beraz, sindikatuek eurek be onartu edo ez dabez onartu. Beraz, erantzuna, komiteak zenbat onartu dauz, bat. Komiteak zenbat bota dauzatzera, beste guztiak. Baina argi eta garbi, komiteak, ez erakundeak. Gero, zenbat denporagaz biadu izan monografia, egia esan, momentu honetan nik informazio hori ez daukat, ez dakit zenbat denporagaz bota zan. Eta beste hirugarren galdera bat egoan, ez dugu gogoratzen zintzan, Carolina, repikatuko duztasun mesedez? Sobre el hecho de que nos han comentado desde los sindicatos que se les dijo prácticamente, o sea, lo voy a además leer literal, vale, ya lo recuerdas, ¿no? Que se les dijo que o se aprobaba o se paraba el proceso. Vale, a ber, hori be argitzarren. Komiteko kidek hau batez onartzen dabe valorazio postuaren errepete barria. Komiteak valoratu egiten dau. Komite de valoración. Komite de valoración horrek mesa negoziadorara elebatu egiten dau,
edo igaro egiten dau komite horrek onartu dauen VPT-a. Nortzuk dira mesa negoziazio horretako kideak? Kasualitatez, komiteko kide berberak erakunde partetik persona bat kenduta. Hau da, mesa negoziadorako kideak eta komite de valorazioneko kideak persona berberak dira. Mahai baten gauza bat onartu egiten dabe eta beste bain baten justo persona berberak edo representante sindikal berberek gauza desberdin bat inoe. Comento que nosotros lo que estamos haciendo es trasladando aquí lo que nos han comentado otros sindicatos, que nos han trasladado exactamente lo mismo. O sea, realmente, por ejemplo, el tema de la negociación, yo personalmente lo comprendo bastante. Yo vengo del sindicalismo, o sea, de muchos años del sindicalismo. Entonces entiendo cómo son el tema de las negociaciones. Y ya los trabajadores, ellos hablarán con sus sindicatos y sus comités y dirán si los han representado adecuadamente o no. Eso no nos corresponde a nosotras. Pero sí creemos que la sensación que tiene la plantilla es de que se le sometió a un esto o nada, o esto o a tardar más tiempo. Y evidentemente en los tiempos que corren, que estamos en una situación de tanta incertidumbre, que se te ponga sobre la mesa el hecho de que es posible que te quedes sin tu retroactividad o se quede sin la... Porque estamos hablando aquí mismo que esto no es solamente una subida salarial. Evidentemente no es solo una subida salarial, es muchísimo más. Claro, es muchísimo más. Pero si lo que nos transmiten los sindicatos es que lo que se les ha comentado o la sensación que nos comentan que tiene la plantilla es que se les ha dicho que o esto o no hay subida, pues bueno, nosotras tenemos la obligación de transmitirlo aquí. Y es lo que hacemos, o sea, preguntamos para podernos hacer una imagen de qué es lo que ha sucedido, pero evidentemente de la misma manera que algunos tuvieron que actuar responsablemente por las urgencias, nosotros haremos lo mismo. O sea, eta ni horregaitik oso ondo puntualizatzen alegindunaz inkoherentzia non dagoan adierazteko holan onartuta, ez nire partez, holan onartu zan, esateko, nik hau organo politiko batera elebatu behar dut, baina inkoherentzia honen aurrean nik ezin dut jarraitu. Ze inkoherentzia argi bat egoan. Persona berberek mahai baten baiezkoa, eta beste persona berberak beste mahai baten beste gauza bat. Emoitzaren berberaren inguruan. Vale. Gonzalo, esan. Simplemente no tiene nada que ver con lo que se habla ahora. En el primer punto de la propuesta de acuerdo, las cifras son diferentes en euskera y en castellano. Entendemos que las cifras en castellano son las correctas porque luego el informe de intervención hace mención a las cifras que, digamos, están en castellano, pero para verificarlo y que se nos diga cuáles son las cifras correctas. Vale, lo revisamos y ya os informamos, ¿vale? Bai, ez dizut zuzenean erantzun lehen, nahi nielako nire kidei ere hitz egiten, baina, nik uste dut, eta argi geratu da, zuk ez diozuna, errealitatea pertzepzioz beterik dagoela, noski, baina garrantzitsua da ere, ez bakarrik ezatea edo presidente Andreak esaten duen hori pertzepzio bakarra eta benetakoa danik, bezik eta beste pertzepzio batzuk ere egon direla ere ona ekartzea. Eta uste dut hori izan dela, argi daukat hori izan dela, gure helburua behintzat galderak egiterako orduan. Kontua da, erantzunik ez dugula jaso orduan, kasu honetan, ekarri behar ditugunak dira, hemen ez daudenen iritzi eta pertzepzioak. Eta horregaitik galdera horiek, besterik gabe. Baina bai eskari bat egineko genukela, ze horrelakoa gertatzen direnean, badirudi gardentasunez jokatzen dela, baina ikusten dugu galderak egiten ditugula, azikera baten ez diguzuela, edo bentsat ez diguzuela errealitate edo gertatu den guztiaren berri ematen eta ekarri behar ditugula beste batzuen iritziak eta pertzepzioak gertatu diren zehaztasun horiek orainzuk kontatu dituzun horiek jakiteko. Orduan, eskatuko genuke hurrengorako prozedimenduaren eta prozesuaren inguruan dauden egon daitezkeen
gorabehera ezberdinak ere konpartitzea gune honetan, espazio honetan, organo goren honetan, ze horretarako ere bada. Hori eskaria, eta besterik gabe, ni ez naiz ez dakit egia zen, gu jaso ditugu iritzi batzuk, pertzepzio batzuk, irakurketa batzuk gertatu denaren inguruan, kasu honetan presidente Andreak beste irakurketa bat egiten du gertatu denaren inguruan, bai komitean onartu egin zela, eta gero negoziaketa mailan kontrako iritzi bat aurkeztu zutela ordezkaria, guk ez dakigu hori, ze ez ginen bertan egon, dakiguna da, jaso duguna da, hori mehatzupean onartu behar izan zutela negoziaketa mahai horretan. Hori da, dakiguna edo esan zigutena, esan digutena. Zuki esan duzu, kasu honetan bai mehatzua izan zela, edo behintzat mehatzua izan zela, edo jarraitzen duzu, edo onartzen duzu, edo bertan bera usten dugu. Hala da, ez da, esan duzu. Ez? Aurreko hitzartzean esan duzu. Esan zenuela, edo onartzen duzuela, edo nik ezin dudala jarraitu honekin. Ez. Nik esan den gauza bakarra da, nik organo politiko batera, expediente inkoherente bat, era horretan ezin ebala eroan. Punto. Punto. Vale, bozketakara pasatuko gara. Beraz, kontrako botorik, badago? Ez, kontrakorik ez. Abstentziorik? Abstentzioak Alderdi Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, eta aldeko bozkak Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskadiko Ezkerra Partido Sozialista. Vale. Hurrengo puntura joango ginateke, presidentaren informazio puntura, eta, gehiagi ez luzatzearren, eukidozue deialdiagaz batera joan jatzue ekitaldi, orain arte eukido guzan ekitaldien asistentziak eta abar, joan jatzu ez deialdiagaz, kontuan euki, ekitaldi batzutan, adibidez, jende gitxitzu ematen dauela, baina entanak direla aforuen kontuak eta 5-6 lagun agertzen direan izaten da aforoa be 5-6 lagunetara murriztuta dagoala. Ez dala esporrotaz, ez ebe, aforoa murriztuta dagoala legez momentu honetan kopuru horretara. Gero, deialdiagaz batera be joan jatzue datorren hileko ekitaldien aurrerapena, honegaz batera be esango deutzuet urtarrileko lehenengo astean, 5-etik aurrera hasiko dela Musikebarriko agenda barriaren banaketa, beraz urtarrilaren 5-etik aurrera eukiko dozue Musikebarriko agenda barria, eta urtarrilak 5ean be publikatuko deuzkue Bizkaiko boletinean, gelditzen jakun azkenengo diru laguntza deialdia. Gogoratzen dozue, 450.000 euro atara genduzala sektore kulturala babesteko asmotan, eta geratzen jakun azkenengo 3. hildoa formakuntzara lotuta egoana, eta urtarrilaren 5ean zabalduko da epea, eta zabalik egongo da azaroaren 15-era. 15 arte. Beraz, espero dugu, kultura elkartetako kidek eta kultura enpresetako kidek be, formakuntza deialdi hau aprobetsatzea eta etekin handia ataratzea be, deialdi honeri. Honegaz amaituko genduke presidentaren informazioak eta galdezketara pasatuko ginateke. Segundotxu baten, papela kantoratuko dodaz. Galdera bi daukaguz, bata EH Bildurena, Zineklubaren inguruan, eta horregaz hasiko ginateke. Mikel, Nerea, nok irakurriko dau? Nok irakurriko.
Denak dakigunez, zineklubak urte ugari daramatzan Ase mailako zinemalena gure herrira ekartzen. Zorionekoak gara Getxoztarrok, izan ere ez da makala zinekluba aurrera eramaten duen elkartak egiten duen lana, pelikulen aukeraketa, testu inguratzea, osteko zelazaldiaren prestaketa. Zinemari zor dioten maitasun eta zaletasuna da eramaten dituena hainbeste lan hartu eta Getxoztarroi kultura eskaintza ezin hobea egitera. Hori horrela izanik, lehenik eta behin ezinbestekotzat jotzen dugu lan hori balioan jartzea. Zoritxarrez, azken hilabetetan lan hori erakusteko lehioa ez da izaten ari egokiena. Une honetan ostiraletan Romoko kulturretzean egiten ari da, bertako areto nagusian hain zuzen. Baina esperientziak erakutsi du areto hori ez dela egokiena. Azpitituluak nekez irakurtzea lortzen dute ikusleek, eta espazioaren antolaketagatik askok ere zailtasunak dituzte filma jarraitzeko. Andres Isazin badakigu ezinezkoa dela une honetan egitea, ordutegi arazoengatik, behintzat egun horretan, baina badira beste espazio batzuk egokiagoak izan daitezkenak, besteak beste Musikebarrin zinema ikusteko dauden gela egokituak. Bertan ostegunean zinekluba eskaintzen da, baina ostiral askotan ere aukera legoke bertan zinekluba eskaintzeko. Horregatik gustatuko litzaiguke honako puntuak argitzea kulturetzeko arteskaritza kontseilua. Alde batetik lehenengoa, zergatik ez da aukera egingarri bezala onartzen Aretan eta Romon zinema ikusteko baldintzak beteko dituen espazioa berriz egon arte, behin-behinekotasunez zinema espazio egoki batera lekuz aldatzea. Bigarrena, esan da zentzugabekeria gure herrian zinema ikusteko espazio egokiak eta erabilgarriak dauden bitartean, pelikulak kalidade eskazarekin eskaintzen jarraitzea ikusteko baldintzak direla eta hirugarrenik, arteskaritza kontseilu honen lehendakariak alternatibarik aukerarik pentsatu alduz, neklubean izaten ari diren eragozpen horiek guztiak gainditu eta kalitatezko saioak bermatzeko. Egia da, guk ekarri gendula gai hau orain dela batzorde pare bat mahai gainera, eta, zinekluba antolatzen da bene personakaz hor egon gara ordutik ona alkarlanean. Jakin dakizu moduan, forum hau normalean Andres Isazin egiten izan da, baina indarrean sartu zanetik dekretuak, segurtasun eta osasun neurrien inguruan, areto guztiak gabeko 9etan itxita egon behar dabe eta persona barik barruan. Jakin dakizu moduan Andres Isasi egoitza, eraikina bera, musika eskolaren egoitza dela, eta musika eskolan aktibitatea dago, jarduna dago. Musika eskolak berak COVID egoera honetara egokitu behar izan dau bere egunan eguna, eta inkluso espazio gehiago hartu, eskolaren propioa dan jarduna aurrera atarala izateko. Beraz, normalean zinekluba izaten zen ordutegi barruan, eskolaren jarduna sartu behar izan da. Eta sartu behar izan da, normalean baegoan, baina, klaro, arazoa da, eraikina arinago itxi behar dela. Eta orduan, talka egiten aban, eskolaren jarduna zineklubagaz. Eta, zinekluba garrantzitsua da, baina eskolak Andres Isazin bere egoitzan emonalizatea emon behar dabez. Eta orduan, gintzana zan, dagoan asmo bakarra da, erakundaren partetik, zineklubagaz aurrera egin alizatea, beti ere, erakundea alegintzen dagoan irizpide batzuk erabilita, eta irizpidetariko bat da, herrian programazioaren orekak. Askotan egin dugu berba horren inguruan, ez daitela dana egon leku bakar baten, baizik eta herri osoan sakabanatuta egotea, eta holan publikoen fluxua eta abar sakabanatzea. Beraz, ingurune horretan dagoan infrastruktura bakarra, zinean monalizateko, ez dinot esango zinerik egoerarik optimoan, ez dut esango, baina bai patxadaztxuz eta hainbat zinema festival egin izan dira errekaen, zinema emoten da ohikotan
RKN, eta hor egiten danez beste zine jardun batzuk, esan genduan, era transitorio baten, RKE aukera bat izan daiteke. Eta, ara bideratu zen. Egia da, desajuste batzuk egon dira, baina traslado bat egiten danean, desajuste horrek suertatu egiten dira, eta apurkan, danon artean, alkarren artean, batetik eritzea jasoz eta bestetik konponbide eta teknikoak jarriz, konponketak egiten joan dira, ezta? Lekuak zelan jarri, gero salmenta sisteman zelan sartu daiteke zelan blokeatu espazio batzuk beste batzuen alde, sugerentziak egin izan dira, igual agian era transitorio baten, pelikulak egokitu egin ahal izango zirela, subtituloak ez erabiltzeko, danok egokitzen gagozan moduan, gure egunan eguna, bai gure bizitza pribatuan, zein gure lanean, egoera honetara egokitzen gagozan moduan, aldan einean, danok egin barko dugu, esfortzu bat egoera honetara egokitzeko. Beraz, eurekaz lanean gagoz, gauzak egin ahal izateko, gauzak batzuk onartu ahal izan dira, bai euren partetik zein guretik, eta, hor goaz, egia da, keja batzuk egon dagozala, baina egia dabe gehiengoa ez dala kejatzen. Ez dala kejatu egoera be ulertu egiten dabelako, esatez, ez da ohikoena, baina gure bizitza gaur egun edozein esparrutan ez da ohikoa. Eta jendea badaki amoldatzen edo egokitzen eta dana bikainekoa edo edertokoa sasoi batzutan ezin dela izan eta agian nabarmen bategaz edo ondo bategaz pasatu beharko dugula sasoi baten. Eta dana dela antolatzailekaz komunikazio bidea guztiz zabalik dago. Eta elkarrizketak eten barik eta batzar proposamenak eta bar egoera hobetzeko asmotan. Beraz uste dut honegaz batera gitzi gora bera dana azaldu dudala. Bai, esan Nerea, bai. Bai, bueno, alde batetik, ados, argi dagoena da, oreka bat mantendu behar dela herri auzoen artean, ezin dela zentralizatu eskaintza kulturala leku batean, egon behar da banaketa proportzional orekatu bat. Argi dago eta nik uste dut guztiok gaudela ados honekin. Baina zuk esan duzun bezala, garai hauetan, egokitu beharra daukagu behintzat behin-behinekotasunez. Orduan, guk oraindik ez duguna ulertzen da, espazio egokiak baldin badaude herrian, zinemaren kalitatea mantentzeko, eta kasu honetan, zineklubean bertsio originalean ematen dituzte pelikulak. Hori da zineklubaren ezaugarri nagusienetako bat, ez? Bertsio originalean ikusi ahal izatea pelikula azpitituluekin. Azpititulu horiek ez badira irakurtzen Remoko Kulturretxean, areto nagusi horretan agian egokiagoa delako beste ikuskizu, beste eskaintza bat emateko, argi dagoena da, zinekluba daukan ezaugarri nagusi horietako bat ez dela errespetatzen ari eta kalidadea jaisten ari dela. Orduan, zentzugabekeria iruditzen zaigu, badaude beste espazio batzuk, agian ez aretan eta erromon, behin-behinekotasunez ez dagoelako eta Andres Isasi bere funtzio nagusia, denok dakigu bere jarduera nagusia musikarekin lotuta dagoela, orduan, bitarte horretan zergatik ez da egokitzen espazio bat kalidade hori mantendu ahal izateko eta gorde ahal izateko eukinda getxo mailan beste espazio batzuk hori ahalbidetzen dutela. Orduan, gure zalantza da, hain zuzen ere, bai, danako egokitu behar gara, baina kasu honetan ere, erakunde autonomoa ere egokitu behar da, ez? Baldin badaude beste espazio batzuk, agian dezoreka bat egitea behin-behinekotasunez eta algortan eskaintzea zineklubaren zerbitzu hori, denbora epe labur batez, espero dezagun guztiok, ahalik eta arinen egoera bere horretara itzultzea, eta orduan bai, Andres Isasi eskolan egongo litzateke aukera orain arte bezala. Ez duguna ulertzen da, tematze hori,
aretan eta erromon mantentzearekin, eta kalidade askoz jaitsi, zekesak badaude eta erabiltzaileek, kalidade berapen hori ikusten da, ez da bez ikusten azpitituloak, batzuk ere buruekin, azkenean ez dago inklinaziorik, da alaua, ez da ikusten ondo pelikula. Horre guztiak baldintzatzen du ere kalidade hori. Orduan, egoera horri konponbide bat eman beharrean, tematzen zarete hor bertan egitearekin, egonda beste espazio batzuk. Ez dugu ulertzen. Begiratu zein da erakundearen inkluso egokitzapen borondate hori, norbere programazio zati bat Andres Isazin sakrifikatzeko prest dagoala, antolatzaile honei Andres Isasi eskaintzeko. Kulturretxeak berak hartuta daukan ordutegi baten eta eskolaren programazioagaz talka egiten ez dauen momentu baten. Horra arte heldu gara. Orduan hori da proposamen bat egin diozuen azuek. Egin deutzagu. Eta zein egunetan edo zein ordutegi edo? Asteburuan. Asteburua, larunbata, ostirala, domeka. Uste dut domeka zala, uste dut, Bai, domeka. Domeka arratzaldean. Eta horren aldetik ez dabe aukera hori edo nino aztertzen gabitzie. Aukera hori be ez dabe onartzen. Ez dabe onartzen ez. Bale. Galdera erantzuntzat emoten dut. Eta hurrengo galderara joango ginateke Elkarrekin Podemosek egiten dauana. Eta hor 4 galdera sorta dagoz. Carolina, mesedez. Mi esker, la primera pregunta la leo. El pasado 30 de noviembre se cerró la convocatoria para la concesión de subvenciones para la creación cultural, la que llamamos la segunda, ¿no? El segundo bloque de subvenciones, para hacer frente a las consecuencias de la pandemia. En ese sentido, nos gustaría conocer qué balance hace el organismo sobre dicha convocatoria, cuántas personas se han visto beneficiadas por ellas y si se puede saber qué proyectos de creación, si han excluido solicitudes, de ser así, por qué motivo, quienes componen el órgano colegiado para resolver las solicitudes y si ya se han otorgado estas subvenciones o están en fase de valoración, sino que nos digan en qué fase se encuentran. Bale, zein dan balantzea, momentu honetan esan genkeana da akatzen subsanazio egoeran gagozala, momentuz, eta, gitxi gora bera, 125 bat espediente heldu dirala, baina esandako moduan, subsanazio egoeran dagozala, beraz, gitxiago be izan daiteke azkenean definitiboak. Bale? Zenbat lagun izan dira onuratuak? Momentuz batabez. Momentuz. Bale? Gero, zeintzuk izango diran tribunaleko kideak? Presidente izango da Xavier Paya, kulturretzeko teknikaria. Bokal bat izango da Fernando Velázquez. Beste 2. bokal bat Laura Mintegi, 3. bokal bat Bego Bikario eta idazkari lanak Luz Porsetek egingo dau, kulturretzeko gaur eguneko zuzendaria. Eta ez dakite, Fernando Velázquez ezagutzen dozue, getxotarren musikari bat da, konpositorea, berabe, eta hainbat sari dauka, zeuren artean Goya sari bat beba dauka. Gero, Laura Mintegi, kultura eta hezkuntza munduan ibilbide zabaleko Andrea beba da. Gitxi gora esaten nabil, izenak ez baduzu ezagutzen, gitxi gora apur bat informazio bat eukidagizuen. Eta Begoña Bikario, ikusentzunezko munduan ibilbide handiko Andrea da, eta berak beste hainbat sari daukaz, baina euretariko bat Goya sari bat da. Beraz, esan genke, tribunal honetan parte hartzera onartu daben personek kurrikulum desentetsu bat daukie eta ez dirala edonor artistan munduan.
Vale, continúo con la siguiente pregunta. Bueno, gracias. Queríamos conocer precisamente el órgano porque no sabíamos cómo iba a ser la composición y bueno, nos parece positivo que sea un órgano conformado por personas del sector con amplio conocimiento y que no fuera solamente un órgano, digamos, político o institucional. En ese sentido, pues nos parece bastante positivo. Ya estaremos pendientes. Habíamos preguntado por esto porque como habíamos visto que se había cerrado ya la fecha de recepción de solicitudes, pues queríamos saber en qué punto estábamos. Agradecemos la respuesta y ya preguntaremos en la siguiente qué fase, cómo continúa la fase. Bueno, la siguiente pregunta era sobre la vigente convocatoria de subvenciones para la programación artística. Queríamos saber si ya se cuenta con solicitudes para ella y si ya hay una valoración previa sobre cómo ha sido la recepción de este segundo paquete. Momentuz informaziorik ez daukagu. Eskari batzuk heldu direla, bai, baina informazio askorik emoteko moduan ez daukagu. Epea zabalik dago oraindik urtarrilaren 10 arte, eta ohikoa dan lez, normalean eskari gehienak azkenengo momentuan heltzen dira, beti. Ohitura da. Aurreko deialdian itzelesko erreskadak egon ziran erregistratzeko norberan azkenengo egunean euren proiektua. Beraz, momentuz valorazio, eduki aldetik valoraziorik ez daukagu, baina sektorearen aldetik orokorrean, ez bakarrik deialdi honetarako, eta momentuz jorratu dugu zan deialdi bietarako, sektoreak asko zoriondu gaitu, diru laguntza honek ateratzeagaitik, inguruan olako gauzarik ez dagoelako, eta oso ontzat ikusi dabe egindako apostua deialdi honekaz. Beraz gu pozik, sektoreak ondo baloratzen dauzenean. Vale. Bueno, la tercera pregunta la retiro porque tenía que ver con la valoración de puestos de trabajo. Lo habíamos hecho pues porque en ese momento no teníamos información y bueno, ya hemos hecho nuestra abstención crítica comentando pues las preocupaciones que nos producía y que pensamos, y me añado también al ruego que ha hecho H. Bildu de que igual si tuviéramos actas de lo que sucede en el comité o un poco más de detalle de las negociaciones, pues no tendríamos que hacer ciertas preguntas que incluso pueden sentirse como ataques o vistos desde la incomodidad, pero claro, que la teníamos que hacer y bueno, creemos que para la próxima nos podemos apuntar que podemos valorar que el punto de partida sea diferente. La última pregunta. En el pasado pleno, la concejala de Cultura nos manifestó su disposición a valorar la apertura de una mesa o foro de trabajo de cultura con la participación del Gobierno municipal, grupos municipales y representantes del sector. ¿Esto se ha avanzado en algo en este sentido? Bale, azkenengo galdera honeri erantzuteko egin nekien gauza bakarra da azaroko plenoko bideora joan, eta pleno horretako 3. orduan, 32. minutuan, gitzi gora bera, mozio horretan nire 2. interbentzioan, edo azken interbentzioan, esandakoa esatera. 2. puntualizazioa, ekarpena jaso egiten dugula, baina ez oraintze bertan egingo dugunik ez ezebe. Jaso egiten dugula. Beraz, erantzuna da, plenoan egoan egoera berberan gagozala. Muchas gracias. Preguntábamos por ello porque como nos sigue pareciendo una idea bastante adecuada, que puede incluso caminar hacia ese objetivo de ser un referente cultural de todo Euskadi como Getxo, y creo que es lo que todas y todos queremos, pues simplemente la volvemos a traer aquí porque es una idea en la que estamos de acuerdo y que sabemos que hay gente del sector también. Muchas gracias. Ya no tengo más preguntas. Eskerrik asko. Beste galderarik badago? Ez dago, beraz, amaitutzat emango dugu gaurko batzordea eta urte berri on dan hori. Eskerrik asko.